Nerbio kubitala mugitzea. Nerbioa irritatzeen bidez mugiaraziko dugu, mutur batean tentsio sartuz eta bestean askatuz. Eserita edo zutik, hatz erakuslea eta erpurua okei keinua eginez jarriko ditugu, eta hatzak kanporantz geratuko dira. Besoa gorputzetik 90 gradu inguru bereiziko dugu. Ukondoa tolestu eta ahurra sabaira begira jarriko dugu, okei keinua galdu gabe. Gure aurpegirantz eramaten saiatuko gara, betaurrekoak jarriko bagenitu bezala, tentsioa sentitu arte. Aldi berean, lepoa alde horretarantz okertuko dugu. Horrela, eskuaren eremuan tentsio handitzea lortuko dugu, zerbikal eremutik tentsioa askatzen dugun heinean. Mugimenduaren amaierara iritsitakoan, poliki-poliki ukondoa luzatuz itzuliko gara, eskuan tentsioa kentzeko. Eta lepoa kontrako aldera okertuko dugu, oraingoan tentsioa zerbikal eremutik handitzeko. 6-8 errepikapeneko 3 serie egingo ditugu, serien artean 2 minutuko atsedena hartuta.